orain gainera bide horretatik jarraitzen dozu, ez? Hasi zara umeekin, eta zara egiten duen, nik dakit ez dakit munduan igual, ez dakit besterik egongo da. Badaude drag queen batzuk, adibidez Amsterdamen, New Yorken, nik badakit, hori, juten diela eskoletara, ipuinak kontatzea, hori bai badagoela, baina adibidez drag queen bat, hori sortzea, besti bat, umeentzat, gaztentzat, anistasunari buruz eta maitasunari buruz, nik uste naizela bakarra, bai. Baina oso, nik gainera, gauez lan egin dut nire bizitza guztian, batean egitea, eta egunez, eta umeekin, eta baina bai, oso esperientzia ikaragarria, eta jarraituko ez. Eta beharrezko ere bai ez, ezkinean umeentzat, horrelako referenteak ikustea. Gogoratzen dut, junin zanean lehenko aldiz eskola batetara. Ni, takoiekin. Hori, zelan sortu zan, hori. Seksualizatuta, enekin, eta, atera, ipini egin zuten hor patioan, tela bat, ni atzetikan, eta 300 ume hor ezerita. Eta agertu egin izan ni atzetik eta umeak. Como, ai ama, hor da, eta ni ere, izan zen kristona beraientzat eta niretzat. Baina batean, 5 minutu pasata gero, kontuatzen dira, hau izona da, heldua, itzuzea, ez dauka utzik, ez dakiz zer, ai ama, baina, naturalki, hartzen dute oso errez, eta ez dago problemaik. Ikusten dezu batzutan, umetxoren bat juten baldin bada, edo urruntzen baldin bada, orduan zuirazki beretzean zertzarrik entzundula, baina orokorrean, peluka da, mutila zara, eta zagatik jartzen zea, zeitxose, eta umeak? Beti dana esaten dutenez. Ez daukaten bate problemaik, eta gero adibidez, egin nuen bideoklip bat, hori pandemia garaian, Ausarten kluba abestikoa, eta zamba hori burbuja bat, eta hori, ailegatu nintzen klasera, nila mozoratuta, eta nengoen ezertzeko, eta mutitzo batek, eres un tío, Mutia zara, eta bai, problemarik zer egin behar da, dantzatu. Eta zenbat urte zituen? Oso gazteak, eta zeukaten libre, dantzatzeko momentua zan, eta ara, venga ba. Baina umeak esate danean zea dintartetan jutezea. Adibidez, normalean 6 urtetik 12 urtean. Bueno, eske, bai badia umeak. Bai, eske gero handik oso kuriosoa da, ze handik ja paso egiten dute. Guzti, bai, antzerkiaz, ez dakit gauza, bai, Bob Esponja paso egiten dute. Eta zergaitik erabaki zenuen bide hori jorratzea? Ezke ni, guk ezke neukan referentarik txikitan, eta nire polita zan, batean egitea, nik ez neukan pentsatuta jutea eskoletara edo, baina gero, egin nuen abestia, egon nintzen urte bat, egiteko abestia, badaude 4 bertsioi, bai gero arropa ez dago sexualizatuta, oso pentsatuta dago, portada, musika, bertsioa, hor egon nintzen, eta erabaki nuen egitea, bakarrik hori egoteko zerbait umeentzat. Eta kriston arragazta, ez? Bai, izan da oso polita. Eta hain jasotzen ditut mezu asko gurasoetik, gaur adibidez, gertatu egin zait kalean, ezke, neskato batek eskatu zuen hori, olentzerorako nire arropa. Ai, ama! Ai, ama ziona! Eta amak egin zion. Eta gero bidali zian, bidali egin zian argazki bat, superpolita. Eta hori da, batean, egotea beraiekin eta jakitea, ni gainea beraiekin nagoenean, ni ez naizela referente bakarra, oso pertsona ezberdinak daudela munduan, bai mutilak, neskak, denetarik, eta bai tarte hori beste mutilak eta neskak sentitzen ez direnak. Eta bai, nik ez diet inoiz sexualidadeari buruz hitz egiten, baizik eta hori aniztasuna eta maitasuna. Eta polita da, kontuatzen dira, oso errez, hau, tipo ez, baina bai, oso, garrantzitsua da nik uste. Ja, baina begira, gero, Ez que olako referentea behar dira. Haien referentea.
baina nik ez daukat hori dezio hori, beraientzat referentea izaterena, baizik eta bai, eta nahi dut, adibidez Albina Stardust ere dago orain draga euskeraz egiten, jo, ni hau bera ezagutzerakoan, mesedez, atera kalera euskeraz egin ere, eta alako gauzak egin, eta zabaldu zure mesua. Baina, adibidez Pirri zure bai, igual ez eskala berdinean ez, baina Twitterren bazea pertsona ezagun bat, eta nik uste jende asko, bueno, Twitterren da Twitterretik kanpo, nik uste jende asko ere bai, igual ez referente, baina bazaitula. Bai, baina super sin más, Gainera, nik esan behar dut, gure generazioak ez daka referente asko, egia da dauka. Ni gutxi, baina baiek ere, baina eske gu baita ere, esaten dute beti, eske oso gazteak zeate, erreferente pilo bat, zer referente? Nik 13 urtekin nire referenteak ziren, La Veneno eta Carmen de Mairena. Baina benetan esate izuet. Bakarrak. Eske ez nitun ezagutzen, ze pelikulak zeuden, Brokeback Mountain, jazta. Ja, hori egia da. 2015 urtetik aurrera baietz. Bai. Nia guiagian ez ginen txikiak. Baina esken, 13 urtekin, 12 urtekin, edo 10 urtekin, zer zegoen. Ja, emonda boom bat, ez? Bai, baino. Bueno, aztear dago dandana, eta nik nahi dut jende gehiago ateatzea, eta neskak, eta lesbianak, eta abesteak egitea, eta ipuinak, eta queer jendiare agertzea, eta umentzako gauzak egitea, oso polita da. Eta haiek berehala dakite, gustatzen bazai edo ez, edo zer nahi duten. Eta esan ez umeekin pirritx-perretxete manimotetxekin ere bai, ez da? Nik egin nuen abestia, eta batean ez dakit nik zurazki bidali giniela abestia, eta hilabete bat pasata, deitu zian Jose Marik, Porrotxek, eta nik dardarka, eta esan zian, benetan izuari gustatu egin zaigu zure abestia, gustatuko lehizaiguke zu agertzea bizi dantzan ikuskizunean, eta niego naiz, egin ditut oso bolo potenteak beraiekin. Eta agertzen nintzen, bori sentipenak askatu abestea egiten, eta batean umeak flipatuta noski, baina oso polita. Ki guai, hori. Baditugu baita ere, ezagunak sari, eta joan gara hori galdetzera ea ezagutzen zaituzteten. Inoz, baitu ezagutzen. Baina zuri bai, benetan, bai. A ber, lan hain nola horrekurten, eta denbora guztien ateratzen zinala. Baita, soina pesada. Egia esango dizut, ez daukagu bideo hori, ez dakiz zergaitik, segaldu nituen, egun baten garatu genituen, baina atea zan bat esanez zinela bere referentea. Ai, ama! Esan zituen gauza superpolitak. Eta begira, Olakoetan galtzen dira bideoak. Berdin dio. Baina ez naiz referente bakarra, benetan. Eta egon behar geha, izan behar geha oso komunidade potentea eta bai zabala eta ezberdina. Menegea dela Euskal Herrin. Hori galdetu dugu. Ea, hori. A ber, guazen ikustera. Ezagutzen dut, Twitterren ikusi dut noiz baita, eta hemendik eta Antzokian behi ikusi dut. La Pirri bai, antzokira joaten dalako, baina bestea ez dakit. Eta Twitterra gaitik bai. Jogurina etorri urtero gaztegunean nire herrira. Eta nomás plumafobia da Pasai Antxoko hipnoa festetan. Osea, es la mejor. Beti dato. Eta Pirri ere bai ezagutzen dugu Twitterretik, en plan, jarraitzen dugu. Bai, bueno, Twitterretik algo, no? Baina ez dakit intzudian. Nik La Pirri ezagutzen eta Antzokian ere ikusi izan dut, baina Jogurina ez gehiagik. Nik ezak nortzen dut. Eta Jogurina buru Rio abeslea iasi, bai, ezagutzen dut. La Pirri bai, baina irtete dalako asakomendik. Bai, eta Twitter. Eta Jogurina, tío, porque es una estrella. Dituen abestiak dira temazos. Pasai Antxo. Bai. Joten zara gaztegunera ere. Bai. Joten zara pasaiara? Bai, eta kristona benetan. Eta jendea, venga plumofobia, no? Eta himno. Eta zornotzara etorri zinen. Bai, kristona. Betatu eban, be? Bai. Oin sentipenak askatu eta plumofobia dira... Bai, Bueno, bueltatuko zara. Txuekan zure bestia entzutea nomás plumofobia izan zen super. Bai, baina, berdin dula. Bueno, laguna da, lagun mina, esan nio mesedes, ez, que ba. Ipini gauero.